Ongi etorri guztiak NG Telebistara. Saio honetan negu gorriak aurten aurrera emandako ekintza guztien berri emanen dizuegu. Negu gorriak 1983an Hipokrisiari Stop turra burutu zuen. Besteak beste, Finlandia, Holanda, Dinamarka, Alemania, Galiza, Txeka Republika, Austria eta Euskal Herria bisitatu zituzten. Bira horren lekuko Hipokrisiari Stop diska argitaratu zuen. Ondoren, Hipokrisiari Stop kantarekin batera turreko irudiak ikusi ahal izanen dituzue. Atoz ene maite, atoz bailerekin, negala begietan, zu ezin ikusi. Hipokrisiari Stop!
nerea. Agur, agur, Udaberrian taldeak berri on bat jaso zuen. Epaileak bertan bera utzi baitzuen, Rodríguez Galindok, Guardia Zibileko teniente koronelak, taldearen kontra lutzaturiko denuntzia. Jakinen duzuen bezala, gure jarrera diskan, ustelkeria kantan Rodríguez Galindori buruz egiten den aipamena dela eta, honek Nogorriak taldearen kontra denuntzia bat luzatu zuen bere irudia kaltetzen zuelakoan. Aipatu beharra dago taldeak jaso duen elkartasuna. Adibidez, Mano Negrak bere liburuan denok errudunak izenburupean kantaren itzulpena eskaintzen du. Guardia Zibileko teniente koronelaren abokatuak epaia errekurritu duenez, epaiketa berri bat ospatu beharko da Gipuzkoako auzitegian. Badakar, gora Paris Dakar, guillotina petitator, eguaren iparraldetik gainetik. Gezurrezko hoitura, kultura mura, non dago tortura, existitzen estena, ez da existitzen platino, txikito, borretuak, baditu milak aurpegin. Borretuak, baditu milak aurpegin. Borretuak, baditu milak aurpegin. Borretuak, baditu milak aurpegin. Milaka! Tokaio, kartzelero ataio, sindikatuan dabil, funtzionari gizarakoan, goikoa beti hona, funtziona, non dago komona, burokrazia beltza, burokrazia beltzalea, ere bai, torretuak, baditu milak aurpegin. Borretuak, baditu milak aurpegin. Borretuak, baditu milak aurpegin. Borretuak, baditu milak aurpegin. Milaka! Begiratu zure zalan, non nahi dago estatua, estatua. Gasteiz edo Washington, Bush edo Bush Clinton, nik ere nahi dut boskatu, gure urrengo borreroa, eroa. Borretuak, baditu milak aurpegin. Borretuak, baditu milak aurpegin. Borretuak, baditu milak
Epaiaren berri ona altxatu ondoren, taldeari berri txarra heldu zitzaion. Otsailean kakiarkarazori barea kendu behar izan zioten. Medikuek ebaketa egin ondoren kaki berriz ere biziki ongi dago. Bitartean NG brigada batek ez zuen denbora alferrikan galdu, eta Italiako banda basoti taldearekin batera El Salvadorrera abiatu ziren. Bertako hauteskundetan FMLN Frente Farabundo Martí de Liberación Nacionalaren kanpainan parte hartuz. Salvadorreko eparrituekin txakito arduraduna Ezkerreko ukabila arroa alzatzen du Zubiko besorik ez du osorik aldozun Oianeko gatazkan guztiz trebea zen Itxaiak aurtiko granada puestatzen zituen Oianeko gatazkan guztiz trebea zen Itxaiak aurtiko granada puestatzen zituen Guardia Nazionalak aita hitzion Bere aurrean nekar egiten ez zuenekin otoiz Bala hori bihotzean banu bezala Egiten du compañeros zeraita ikustean Apito txulo zioen malarikatak epai Umea zenak kolpelak batez gizon bihurtu zen Apito txulo zioen malarikatak epai Umea zenak kolpelak batez gizon bihurtu zen A este día 17 de marzo, estamos ya a escasos 3 días de las elecciones. Pero antes de ponerle punto final a la revista, tenemos la grata visita de un grupo musical, Vasco, ¿verdad? Vasco, sí, ya está. Vasco. Quisiera que cada uno de ustedes mandara un saludo a los salvadoreños, especialmente en esta época preelectoral. Bueno, va a ser muy partidaria, porque nosotros hemos venido a participar con la campaña de coalición y de FMLN y queríamos mandar un mensaje sobre todo esperanzador, ¿no? De ilusión. Hemos visto a la gente ganar. Zortziurte borrokan, Granadale Duarte Elkartasunak kubalara eman zuen txakito beste bi urtez Itzultzeko desioa, errealitate orain Ukabila izan denezua, irekitzen du alain Uztailako 26, kanpamendutik herrira Gora gerrilla, gora bakea, jadatxean gara Horezko pasabidean, zerak eta loreak Txaropenaren ilusioa gastatu egiten da Maiatzetik aurrera Negu Gorriak hainbat kontzertu eskaini zituen, Usurbilen egin egunkariaren alde, eta Burlatan Nafarroa Intsumitua plataformak antolaturiko kontzertuan intsumituekin bat eginez. Andaluzia eta Isla Kanariak ere bizitatu zituen. Baina ekainean taldeak berriz ere epaitegietara joan behar izan zuen. Mikel Anestesia epaitua izan zen Espainiako armadaren soldaduzkari uko egiteagatik.
beste hainbat intsumitu bezala ezen epaiketara joan, faltsukeri hutsa direla salatuz. Bitartean, kontzertu bat eskaini zuen bere taldikideekin batera auzitegi aurrean. Orain, Calleja lankideari bide emanen diogu. Y esta mañana se ha celebrado en la Audiencia Provincial de San Sebastián el juicio contra 6 insumisos de Guipúzcoa. 2 de los 6 acusados no han comparecido en la sala de la audiencia, por lo que se ha dictado contra ellos orden de búsqueda y captura. Uno de los procesados que no ha comparecido hoy es el bajo del grupo Negu Gorriak, Mikel Casalis, que a la hora en que se celebraba la vista ha preferido actuar con su grupo a las puertas de la audiencia, protestando así por los juicios y mostrando su solidaridad con todos los insumisos. El fiscal pide 18 meses de prisión para los insumisos encausados, pero la sentencia podría demorarse hasta la previsible modificación de las penas que prevé la reforma del Código Penal. Y esta tarde Unidad Alavesa, a la que no vamos a preguntar de Negu Gorriak, evidentemente, pero esta tarde Unidad Alavesa tiene prevista una reunión en la que va a hablar de la política lingüística. Está con nosotros Enriqueta Benito desde Gasteiz. Buenas tardes, muchas gracias por estar ahí. Hola, buenas tardes. Enriqueta Benito, dígame, ¿no creen ustedes que están tensando demasiado la cuerda de las críticas hacia el euskera? Egin
Uda bukaeran Negu Gorriak kontzertuak eskaini zituen. Abuztuaren 27an Bilboko Aste Nagusian kontzertu itzela eskaini zuen Banda Basoti taldearekin batera. Bertan 20.000 pertsona inguru bildu ziren. Handik aste betera, beran, kontzertu berri bat eskaini zuen Nafarro Oinezen alde. Nafarro Oinez beste egun bikaina izan zen, naiz eta arratsaldean Guardia Zibilak bortizki zapuztu. Aurtengo edizioaren kanta, Izokin euskaldun baten istorioa, Negu Gorriak egin zuen. Bestalde, irailaren 23tik urriaren 2 bitartean Negu Gorriak Hego Amerikan tour burutu zuen. Taldeak Argentinako Buenos Aires, Banfield eta La Platan, Uruguaiko Montevideon eta Santiago de Chilen kontzertuak eskaini zituen. Ahora
Kontzertuei dagokionez urteari amaiera emateko Fontenay-le-Comte jaialdian Urban Dance Squad, Consolidated eta Papa Britel taldeekin batera parte hartu zuen. Azkenik 3 urte bete dira Negu Gorriak esan ozenki disketxea sortu zuenetik. Hau ospatzeko epe honetan grabaturiko talde guztien bilduma kaleratu du esan ozenkik. Esker mila zuen arretagatik eta hurrengora arte.